Iepa laguno ongetorri lasto txapelen. Kanalera ongetorri. Kaskurrio denboraldira oso espaldiko parte, Saburru Ardezko konektatzeko eta bar, eta hemen jarretzen dugu Paris Saint-Germainen eta jarretuko dugu denboraldiarekin. Aurrera eta agian denboraldia bukatzen denean taldez aldatuko dugu. Partidua nengo ditugu jatuko dugu momentu deskat normala baina kaskurrekin soilik. Ez dut uste zuzeneko luze izango denik, hau da apur bat deskonexiorako eta bar, beraz, beno gauzatxo gehiago egin alizateko eta bar. Asko ez da falta liga bukatzen, baina claro, Champions ere badago hortik. Utz eta utz. Ni bezatu zertarako Mbappe madarikatua. Askuria barruan eta barrura. Berdinketaren gola. Kopa jugatu du partida zoan oski gol gehien sartu nahi du, jokale ere esan nahi dudalako. Bestean berdin zaigu. Bueno, bi eta bi azkenean. Bueno, berdin zaigu. Jarraituko dugu. League One Uber Eats. Entrenamendua. Hemen. Eskoziarekin. Orduan bai jokatuko du partido baldin eta jartzen badego. Benetan, handik ez dut izan eskubidea titular izatean ez eta jokatudan bakoitzan ez dugun. Oso ondo. Kaskurrio, barrura. Korrika, baloia gurutzatu eta barrura.
Eta hirugarrena. Kaskurri bat ere eta gauzak aldatu egin dira. Makin gure mini kaskurrio zenolako pasea hortaka. Kontrola, pasea horra dataka. Ea pasen eta hori zertarako. Bat eta lau. Dirudi Eurokopa jogatzeko arazoik ez dugu izango. Nolako patzea eta zenolako geldiketa. Bueno, jokaldiak bat behar dira. Eta gola. Area barruan hartu aloia eta barrura. Bat eta bost. Hori despistatzeko izan da. Gare, inork esan horrelakorik espero. Hiru. Bider bost, ama bost. Ya partido erabakita dago.
Ai, lapurtu baloia ba. Bueno. Zenolako pasea eta barrura, bat eta zazpi. Egin ja partea bukatuko da, ez? Jak. La garaipena. Belgika Txekiari. Gracias dio. A ver. Vuelta eman beharko diogu ni. Bueno, hartuko dugu kaskurreo gara. Falta jaurtik eta bat. Ui. Zatu gara nintzen. Falta baka daude zatu gana sartzen noski. Zaila da, falta bat soilik sartu dut. Italiaekin bonan zearen hartutakoa. Venga, mapase paregabe izan da.
Ez. Zu bakarrik. Vale, berdinketa. Ongi. Zera erdian gaude gainera. Baina horrelari naiz. Zutoinera eta bigarrena. Atzenolako jogaldi egin eta gainera zutoina eta dugu. Bueno. Garrantzitsua garaipena zen hor salduta zegoen atezaina. Eta hor jabera bakarrik ezinezkoa zen utz egitea. Bueno, ezinezkoa. Oso zea zen utz egitea. Asistentzia eta gola. Geruz izan ere, asistentziarik ez du ematen, horrelari peto. Golak sartzez aparte asistentziak ematen dituena. Ui, jatu behar zen. Urritik dira botatzen. Open da. Ez dago Lukaku, Barrura. Bera garrik eta berak barrura. Atzenolako pasean eri. Eta bestaldera gurutzatu eta gola. Hortxak. Salduta zegoen, beraz errazago izan da.
Bost eta bat. Sei eta bat. Epa. Nola gaude sailkapenean? Hori ez. Bueno, atzera. Batuko dugu, baina momentuak soilik. Lenzen kontra. Beste gauza bat dirudi. Baina beno. Gasku gio, begio ege. No, bost pase en un momento tan. Vale. Penalti bat. Vale, gelditu dugu.
Dagoela. Pin pan truku. Penalti bat gelditu dorrengo jokaldian, Kaskurren gorra. Gola. Beste gol bat, Mbapperena. Beren zaigu. Haren lesionatu da. Asenolako, erdirak edo da asenolako buruka da. Vale, lehenengoan ez bada, egarrenean. Fede izan behar da. Oi! Celebrazio. Ai, bueno. Zingo diogu. PSG-ren Contreras ba. Gola, ezta? Bai, gola. Pim pan. Jokaldi lau gol. Bueno, kornerra Reseres ez da. Kaskurria buru sartu du gola. Epa. Haupa gure Kaskurrio. Kaskurrak lau gol. Merezitako lana gainera. Lau gol, lau tiro, guztiak barrura. Ea burukadaren ikusten den. Eta esan apur bat darra botatzen da. Hala. A ver. Bartzelonaren kontra, esen ikusi nahi nuena.
Haitu ezagun. Bai, Bartzelonan kontra. Jokatuko dugu. Noski Kaskurri moduan. Championsa da. Haz eta berela gola. Kaskurri nola zoaz. Ezetik heldu gara. Opa Kaskurri gola bigarren minutuan. Gukatu dugu Kaskurrekin. Hortik aurrera gertatzen den ez da errua. Pena. Kaskurri maio zuestika da bat orain. Eta asistentzia. Zeti ez duzu kate barruan arramatatu txo. Ez dut ulertzen Marquinhos benetan. Uy. Eta ez ditu gola sartu behar Mbappek, beste batzuk ere sartu beharko dituzte. Alvaro Soler.
Bada espada gertatu gaiago. Ut eta 3. Vale, txango dugu gure aukera. Narko argia zen. Hala, utze da lau. Marco Verratti. Lako pasea. Hala, jarraitu ezagun. Utze da bost. Hala. Gaskurrio. Hala. Pim pam trugur. Gana sorbalda azkenean izoratuko zaizu. No. Utz eta 6. Gaskurrio. Iru. Bider bost ama bost.
Eski ospatzeko golak. Huts eta 7. Sortzi. Uste dut, ja, bigarren partida ez genukela jogatu barko, baina, bueno. Messi, da gainako l'espatzen Bartzelonari. Pim pam, truku, gaixo. Hor, zela erdian. Ai, bederatzi. Ikutu duelako. Ez zaitut ikutu. Huts eta bederatzi. Eskurro txapeldun. Hamairu puntu. Hogei talde.
Falta dira. Matematiko kiliko irabazteko. Gutxi gara 5 puntu, osea, 4 partidu gai bat. Bueno, handi falta da. Hala. Atzera. Kaskurro moduan soilik. Estroa. Eta gola. Hala. Bueno, hasi da, ez? Bade daut. Irabaztea da. Partida gutxiago daukago. Zango dia 8 partidu. Ia egin daukago sailkatzea. Jateko dugu bai. Kaskurra moduan. Eta kaskurroek zenbat gol?
Bat eta huts. Orokorren 10 eta huts. Ez eta berehala pof. Egon behar zen tokian. Zatzi gol. Mbappé gol bat gehiago. Hemen gertatzen zen, dena erdin zait. Nakidan bakarra da. Hazen olako gola. Vale. Izan gortegotik. Vale, golea bat izan dela. Epa. Epa. Hala, Mbapperekin berdin dut da, noa zoaz Mbappé.
zenako loratua. Mbaperekin berdindua. Ja, amargo lau partidutan. Hala, bi gol. Hiru. Bider bost, ama bost. Txak. Oraingo Championsko goleagile nagusiena. Hiru partidu falta dira soilik. Laugarrena. Ahí Ter Stegen. Así nolako pasa eta gola. Ezin da gesatu asistentziak ez dutela ematen, Asistentzia bare gabea.
Mbappe! Da Mbappe! Hartu da zenuen gola, Mbappe! Ai. Vale, Mbappe kanpora. Hala. Hala. Berriro ere Championseko goleatzaile nagusia. Edo golegile. Golegile hori da. Sí, gol. De bost. Hala. Hala, bost gol. Vale. Vale, berrogei gol, 27 partidutan. Kopan ni 11 gol. Championsean golatzele nagusia, hemen bigarren nagusia. Eurokoparako sailkapenean ni golatzaile nagusia.
eta asistentzian ere bai, baina hori nahiko banandua dago. Beno lagunok hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela eta hurrengoan gehiago. Agur. Saiatzen jendean gana iristen eta jendeai ematen tresna, edo gehiago